Atxedenik hartu du? Ez. Zer da, ordea? Zer duk hau, Pablo? Ogeixeago, kostat zaio? Ogeita bi, bere markarik onena, berdin du. Eta ama 6 segundo falta horreinde. Kera garria garri behar du. Ogeita iru, beste bi nik uste dut badituela. Ogeita lau. Zaldio fakturari ikarri gorek. Ogeita bos. Ehar esatua. Zer ikusi dute, geure begi. Ogeita. Berea ontzeko pidean da. Eta hemen, txapela ateratzea bakarrik ez da kontua. Da non bat egitea. Auta beste bat. Beste bi bai, Jose. Ez. Bai. Gehore, bola gini berdik, eh? Ja. Sei, bost, lau, iru, bi, bat, amasei. Amasei. Beraz, bere markarik onena. Amalaukoa zen. Amalau. Ba, bost horretxe. Amasei. Amasa espira botako dute. Marka harri-harri-harri. Lan harri-harri-harri egiten Paulo Azpiazu. Bo segundo eltzeko, ez ez? Eta ez heldu. Amasazpi. Beraz, guztira, berrogeita emezontzi goraldi, Paulo Azpiazurentzat. Honek zer esan nahi duen? Paulo Azpiazuk gauza asko erakutsi ditu. Batetik, ambizioa, ikusi dugu, harri errektangularrarekin. Nola, aritu den, baina batez ere, ondoren, urrak eman dion, erantzunaren ostean, gaitasu, bueno, mental erakutsi duen, egoera zail horri, aurre egiteko. Bejon deiala, Pablo, bejon deiala, eta orain gustura, ea, Mikel Lopetegi urra, entzuteko modurik, badaukago, gustura, Azpiazu, helburu duela, eta gaur, bete du ba helburu hori ere. Baina ezker do, denbora geixeki bedez kantatzeko. Agarritxo, sargori. Udan, kubikuan amasi eta latzean eretako un sueño. Lagaosta superpitzauta. Eta bueno, gero bolan azkenean aginak ez dutu ilok ez ha podido. Ez oso pozitio. Zure markarik onena ez da, kubikoarekin? Bai. Beti izan darri bat okiotela nahiko kruzauta. Eta azkenengo aldiko esibizion batean bizkaia kaiu hartu notan. Eta ia konfianta puntu hori hartu. Horren ikustu du bai asko dala, seguru honbia zarrisakin. Osa, bizkat kilikolo baldin bazare oso errazada bi nulo itxia o eskarotzia. Ben jartzoz unian base bat ostia, gozau itxea. Nola hartzen dozu txapela hau? Ba, joder, hartzot goguakin, tio. Motibo itxe osta, jarraiteko lanian, jarraiteko nire proiektuakin, ez dakit, motibo itxe osta. Zenean nina espertona bat elburuak finkatzen behitxut, eta irabazten baldin manoia, bizita bizkatola ikustot, no, de objetibuak lortu, pues, como crecimiento personal. Oso ondo, ba, zorionak. Ba, eskerrik asko, mila esker zuei.